Eusko ikaskuntza, udan egoikoetxea. Neguan sartuta gagoz eta sasoian sasoikoa. Gabonak gure tradizioa. Aurrera doa eten eginda. Norantzagoaz, nondik gatoz. Horrek guzti horrek aitatuko ditugu hemen zeure sintonia honetan entzulezina. Ezer baino lehenago ondo etorri. Aparteko gonbidatuak eukiten ditugu beti bere hemen. Aurrez aurre, eta gaur ez da gitxiago. Bertora aurreratu jakulako, Gontzal Mendibil. Ondo etorri, Gontzal? Ondo etorri bai, eskerrik asko, eta egunon. Zelan zagoz? Ondo. Lan eta lan? Bai, holan gagoz. Bai, ez da. Ez dago, oporraldirik ez dago, baina gustora. Horrek balio dau ba. Bai. Horrek balio da, hori igarri egiten dalako. Abotzetik bere entzulek seguretik igarriko dabe hori. Bai. Bueno, Gabon sasoia da. Eta ohiturak zeintzuk diren holan lauber batan esatea ez da erreza, tradizioari egin deutzagu atarian erreferentzia. Nik uste dut denporan atzera egiten dugula beti, Gontzal, ez da Gabonez berba egiterakoan. Gaurkoak aitatzea gatsa da, ohiturak aldatuz doazelako, gizartea aldatuz doalako, baina euskaldunok badaukagu sustrairik, eta ez dira edo zelango sustraiak, sustrai sakonak dira. Benetan be, eta eskerrak, ez? Ba, sustrai sakoneko herria gara. Bai. Eta hasieran esan duzu, nondik gatoz eta noragoaz, ez? Eta hori dakienak, nondik datorren dakienak, edo bintzatorre ikertu daudenak, ba, nora joan badaki. Eta nik uste dut Gabonape, aldatu egin dira, ez? Beste gizarte batean gagoz, eta baina badaukagu aurrekoan gandik zer ikasi. Ez, eta gurean tradizioa ondare handikoa da. Eta Gabonetako tradizioa ezer izan bada, uste dut urtarorik oparoena da. Ez, nik gogoan daukat. Holako ikerketetxo bat egiten gebiltzan dela urte asko, urduan soziologia ikasten nengoen. Eta Gorbei Azpira joan ginen, nire herrira bertara, eta hango baserritar bat, aspaldi, orduan agurea zan, eta aspaldi izan, ez? Eta berak ez dauztan, beretzat egun edo, aro oso ederrena eta oparoena zera zala, Gabonak zirela, ez? Eta orduan, orduko gure herriko jai Gandramaria tira, ez? Agustutik aurrera, horrezen txaruan egozela, ez? Beti. Eta orduan bere entzat, Gabonak zirela, eta bere entzat, eta bere aurreko entzat, gizon hau, 19. mendeko amaieran, jaioa zan, ez? Orduan, bitu noizkoa da. Orduan, oso zan, esperantzako egunak ziran, eta bera ezat, Gabonan zangura eta simbologia oso ederra, ez? Eta, horrela bizi berak eta bere aurrekoak. Eta nik uste dut, gaur hola bizi dugu, ez? Gaur bestera batera. Konsumo munduan gagoz, eta gaur argiaz eta bestera bateko itxuraz, baina simbologia bera da. Lengua eta gaurkoa simbologia bera da. Lehen izarrak ziren argia, eta orain kale guztiak ikusten ditu garrikiz beterik. Hori da. Eta hori da, azken baten simboloa, ez? Zein Gabonetako simbologia hori izan da, ez? Sua eta argia. Azken baten, egu berria hori zeda, ez? Egun berria, solstizioa dekoan indarra, bi solstizio, egu gain, guztia gorengoan dagoen ekaina, egu gaina San Juan inguruan, eta bestea, egu barria, ez? Ointxe azten da, neguko zikloa. Ointxe azten da neguko zikloa. Guztia barriro azten da, probat luzatzen eguna, ez? Eta orduan, nik uste dut, oso jai importantea da. Olez aroa da. Eta olezka egitea hori zer dan, deika, zalapartaka, bertsoak botatzen, ospakizunak egiten hori da, ez? Eta azken baten, gure olentzaro edo olentzeroa ere hori da, ez? Mezularia, ez? Mezularia. Aro baten mezua, ez? Aro barri baten sartzen gara, ospakizun aroa,
eguzki barrian ospakizunak, gero, kristautasunak ere hori hartu dau, beretzat hartu dau. Baina hori antxinako mitologian sartzen da, eta lurragaz, eta naturagaz, eta eguzkiaz beragaz, eta klimagaz da zerikusia daukana, ez? Eta gero, kristautasunak hori hartu egin dago. Eta guk horretan, lehen zan duguna, ez? Tradizio handiko herria gara, eta asko daukagu eskaintzeko, bai. Ez gara bakarrak, ez gara bakarrak ez horrak izue, Europa guztian dagoz, ez? Bai, goian, erditartean, Santa Claus, Noel, Papa Noel, guzti antzeko dira, ez? Eta zorionez, sakondu egin dugu gure herri guztietan sakondu egin da gure mitu hau, ez? Gabonetako mitu hau. Jaialdiak, errituak, makina bat aukagu hemen gontzan. Zuk zeuke, egia zan aurkeztenik ez duzu behar, baina bain merezi, zeure agotza makina biderra zentzuten dugu kantuan, baina horrez ganera, badaukazuzuk aparteko hartuen bat gabonakaz. Zer gertatzen da gabonak eta Gontzal Mendibiregaz? Badaukazu horreztan lortu da bat? Badaukat, zezken baten... Lar galdetzea, ez bada? Ez, galdera ona. Nik, txikitako denporak, egumearako denporak, gogoan daukadaz, ez? Eta oso importantea, dira. Nik uste dut pertsona baten bizitzan, umearoa da, behar badar horik importanteena. Betiko. Bai, betiko, hor dago gure sustarra, ez? Eta, niretzat gabona zidan, agure horrek, lehen kontatu da, agure horrek, dinuan, esan detene bana, antzeko hausetako da zuen eupez. Nik horatzen dut, nik orduan, 10 urtea ez da, barnetegian nengoan, ez? Orduan, interno. Baina aurretik aurreko urteetan, berrien bertan, eta joaten ginen, zera orduko, Jesusen jaiotza, eta kristautasunaren semea gara azken baten, eta orduan goroldioan bila joaten ginen. Nintzat goroldio guztia, gabon itxura hori, goroldioan bila joaten ginen, dan iritzen genduen, gure jaiotza. Gero etorri zen, ni badakit hori, arbola jartzearena, hori gerokoa da, gure etxea mintzat, eta gure herrian, ez? Gerokoa, gero hori, bonbillatxoak eta hori, nire ume denboran beste, horren bonbillatxorik eta argirik, ez? Telebista lehenengo zetorri zana, badaki gogoan dukat, nik bezaki beratzi urte duko esan orduan, 8 urte, zuri batzeko telebista, da goroldioaren nik hori dukat, joaten ginen, eta, gabon mukurra bekartzen joaten ginen, eta gabonak ziren, nik herriko koroan, hauten nintzen, orduan badakit, Naziko zinen zua, botzatzen zen... Antxe, eta gero, gure zero behiten genduzan, ez? Traskiri behiten genduzan, orduan. Seguro. Bai. Gabon ingurua, hori ziren, esan dut, ospakizun eta celebrazioan egunak dira, Eta gero familien arteko hori, ez? Familia kiruan egiteko jaia da, ez da? Familia batzeko. Hori da. Azken baten, lehen esan dut, berotasuna, zuaren ingurura argiak, eta hori da. Eta zer da azken baten, lehenagoko telebizioa zer zen, zua besterik. Hori da. Gaur, zoritxarri izan behar, baina hola da. Beko zuaren lekuan telebizta. Hori daukagu eta harrek, mututen gaitu, ez? Askordinak emoten ditu, baina beste klase bateko. Hori da. Da, lehenagokoak, eta gure horrekoak, nik zeo zartxo, baina nire horrekoak, danak zuaren inguruan. Zenbat kontakizun, eder, kontadute dira zuaren inguruan. Hori zezan telebista. Eta gabonetan, gehiago hendik, ez? Ez? Kastaina garretzen, eta intxau saltza egiten, eta beraka sopa, eta orduan gaboneko, ni badaki gabonetako afari ere, baina izazteko zera zela, ez? Afari izala. Eta orduan karo, kanpoan egozan, ez daki familia zenditartekoak be, etorten zen etxera, joan dakoa pegoratzen duguz. Baduki olako ospakizun egun ederrak dira, baina beste bat olako melankolia bat ere baduki gabonak. Falta berenak. Hori da. Hor dago. Baina rito azken baten oso importantea da. Eta gaur, oitu ingara, egunero daukaguz, eta ez dut zego importantziarik emoten, baina lehenago oso sagradoa zan hori, ez? Sagratua zan hori, gure agureak esan dakoa, ez? Eta nik uste dut hori galtzea, pena dela. Eta zorionez, ez da, beste erabateko ospakizunak egiten dira, baina antzekoa dira. Eta hor dugu, lehen esan dakoa, ez? Gure olentzaroa,
urterik urte, atera egiten dugula, ez? Eta, bueno, horre badago zer esan, ez? Eta, bueno, horre gauz Marijesiak zirean, Gernika. Esate baterako, horrek aitatu beharrekoa tira, orain dalako sasoia, eta Marijesik iraun egiten dabe, eta indartu egin dira orain. Baita. Gente asko urtetan daukalera, Gernikaldean, eh? Eso importante hori, ez hau da, nitu noizkoa tiren horrez, hori, bueno, lehen zan dudana, Noelak edo Noelidiak hori Frantzia partean eta egiten da baita, Marijesien antzera. Hau nik uste dut, Gernikan uste dut 15 aurrera ateratzen. Gabon aurreko egunetetik, egunera tarte edo, ez? Eta, bueno, olentzaro eguna, da olentzaro, ja, simboloa hori, atara egiten da baita, kalez kale, ez? Bueno, nire txikitako, umeetako denporetan, egia da, esan behar dago, nik ez neban ospatzen olentzarorik. Gureak erreak ziren orduan. Bueno, zer eginda, indartu eginda, gure zorioneko indartze hori, baina niri txikitako denporak hori ziren, ez? Amamaren gana joten ginen, nire arreba eta biok, eta nik zizten gendu zen gure zapatatxoak, erregeak ez zerrekartzen duzkun, ez? Oso polita zen, benetan. Eta orduan, sinistu behiten ezen duen, onak izan garen ez, oso etxokarriko duzkun. Eta txarrak izan ezkero, iketza, eta hori, iketza. Gaur egun iketza bere gozoa da. Hori gozoa da. Eta azken baten, behitu zer dan gauza, ikezino dela gure olentzaroa da. Eta horrete, bueno, nik uste dut bere esan gura badaukala, ez? Zer da olentzaroa, bela esan dudana, ez? Aro baten ospakizunak. Aro baten zertzen gara, eguzki berrian hori da, karo hori, aro eder bata. Sasoiz, datorrena, urterik urte, ospatzen duguna, baina guk behar genduen baita simbolo bat. Behar genduen ez egoan, olentzero gure figura hau, eta larun bat urte seguru ez egoala. Egoan, zertxo, egunak, baziren zelebratzeko modukoak, baina ez genduen guk, Papa Noel bat modukoa, ez? Gonzalo, zuk zelan zaten duzu, olentzero ala, olentzaro? Bueno, nik uste dut, esan beharrekoa, eta etimologiara bagoaz, olentzaro dela. Eta hori nik ez dino, ni baino, jakintzu handiagoak esaten dabe, azkuek, gure azkuek, ez? Inor ziotekotan jakintzu izan zen, beti olentzaro, eta olentzero ezaban aipatzen berak. Bueno, aki berak ere, olentzero esan egiten zala. Gure lurretan baina olentzaro esaten da. Olentzaro. Eta zergatiak ere nik uste garri dago zela. Barandiaren epe gehienetan, gure ite barandiarenek, olentzaro zate ban. Eta hor daukaguz, nire lagun ondia dan, Bitor Kaparaga, Txandiorra, idazle eta ikertzailea, asko horretaz, asko dakiena eta ikertu dauena, beti dino olentzaro, eta berak esan gura era esaten dago, ez badagoz gero, olentzero ere, sartu eginda, onentzaro bai, onen aroa, baina azken baten epoka bata, aroa, aro ez orduan, aro horretan, olez, lehen esan dudana, olezaroa, olentzaroa, ospakizunetako, aroa, zelebratzeko, jairako, bertsoa botatzeko, kantatzeko, ospakizunak iteko, aroa. Ero, izatez, nik entzuen dut hori ere, esan egiten da, horrela da, baina hori izatez castellanoa da. Ero, sufijo hori, lechero, butanero, carbonero, ero ofizioa da, baina ofizio castellanoa, guk hartu egin duguna, baina nik uste dut, zuzena balitekela, aro, olentzaroa, ez? Baina gero egia da, ritu hor dago, aro hor dago, eta personifikatu egin behar da ritu hori, gaur, behar dugulako, jangoikoari ipini berriako, bizarra, xuriz, eta behar da, ez dauka irudirik, beste energia bat, ez zer, baina irudi bat ipini berriako, irudi horrek, badauka, bere zangura badauka, nik uste dut, nina ez horretan linguista be, eta ikertzea jara be, ze badagoz, ni baino esan dut, gehiago dakinak, baina nik ez dut importante azken baten ritua mantentzea dela, ez? Eta olentzero sartu dela, bueno, euskaldun ontzat, hobeto legokiela, olentzaro, baina hor dago, nik ez dut importante dela, azken baten geurea sakontzea, eta zabaltzea, ez? Ritu hori. Esan dugu hasi garenean egunak, ilun, argi, neguko ziklo hartzen dela, hemen zera esan beharko gonke ez da, ezaera zahar bat neguko eguna argitu orduko iluna, Gonzalo.
horixe da. Hori aitatu egin behar da, ezagerak galduz doazelako ez da. Negutxarra ardien muturra latza, horre baita zera, Jo Manuel Etxebarria, Zebedarra ere asko bildu dauz, honen inguruan. Negu eta benintxe duga liburitxoa federak egindakoa, eta benetan, ohitura, gure herri inguruan, Gorbeia inguruan, asko ideoliteko ohiturak dira, neguaren inguruan. Eta negua badauka, baldezaren zunduzunaz, beroak zer egiten du, batu egiten gaitu. Eta orduan horretaz, kontuak, ipuinak, anedotak, askoz gehiago dira. Udan desle gabiz, eguzkia dator, batera, baina neguan hangagoz... Batuta. Eta orduan, babitu zen bat ipuin, eta zen bat kontu dagozan hor. Batak bestea dakar. Hori da. Eta gero, horren inguruan, zer dira importanteak, ez? Aro horretan, etxea. Ez? Ni badakite lehen esan dute ikerketa hori egitera joan ginean dela urte asko. Zer ziren orduan aitatzen genuen, zer ziren Euskaldunontzat, Euskaldunak, benetako, sustarretik, bizi ben Euskalduntasun horretzat, zer zen, gauzarik esan guratzuena edo importanteena. Hori zera zen, etxea. Etxeak asko esan gura dau. Etxean dago familia, etxean dago zuagaz batera mukurre, kastainak, kantak, etxean dago dana. Eta hor hasten da dana. Hori da. Gero beste bat, beharra, lana. Zuizen zinke, bastakit, golfotxoa bai, Euskaldunak dut onartu egiten dugula, baina langilea bazara. Traia bazara lanean, dana dukazu paskatuta. Baina alperra izatea. Hori ez dago. Alperra bada, hori da, baina, bere golfotxoa bada eta, baina langilea bada, respetagarria da. Hori ba. Hola da. Ondo esan toda hori. Hori, dorduan, etxea, esan duguna, beharra, lana, eta gero, familia. Horretian ikuste dut iru... Ardatzak, bai. Oso... Eta nik uste dut gaur be horrela dala, ez? Bai. Aldatu egin da familiaren kontzeptua bere, orduan horraldaketa dago. Baina, nik uste dut Euskaldunoko oraindik bere jarraitzen dagoela, ez da? Familia, danotak ikusten da. Badaukagu, onango sustar sakoneko lehen zan duguna, zera herri gara, tor konservatzen dugu, ez? Zorionez. Eta badaukagu zer eskaini beste mundu batzuei, ez? Eta honen inguru joan da, etxea, sukaldea. Jatorduak. Hori da. Azalango jatorduak, apartekoak, zein menu egiten duzu gaur egun, gontzan? Azpaldian, gure amamak eta, beti egiten edena, hori ba, berakazopea. Bai, hola esan, eta bizigua, eta... Bueno, nik uste dut gaur, inguretxean egiten da hori, berakazopea egiten da. Gurean behi arretzen da, tradizionakoi. Lehenago kapoia, Santo Tomas egunean esan da, kapoiate, gero eta gitxiago hau zela. Bai. Lehenago horra esan, badagoz horrek kantu ederrak. Kapoi, Kanta zen, que gure badazu, mikrofona libre dekozu. Ez da git, kantetako, baina badagoz kantu ederrak, bai. Eta gabon inguru kantua. Nik uste dut, harorik, osperako, ospakizunetarako, aro importanteena gabonak direla, lengora joan da, eta kantua hor daukaguz, zenbat... Zebrea botzean bai, gontzan? Baita, guenek egin dudaz, gorre bintzatizko so bat badaukat, eta beste bat egiteko gogoan, bai, zendu badaukat, bai. Asko dago, tradizio asko dago, eta kantuak hor badaukago zein doa. Asko, gabon inguruko kantuak. Bai. Eta gero beste zera, etxea, sua, sukaldea, mukurra, gabon mukurra edo, ez? Hori oso importante da, subilaro, olentzarro subilaro, ez? Egurratzen baten, ikatza, berotzeko kerten zan. Eta horretara joan da, olentzarrora barriro joan da, gaur ikusten dugu zer dakar gure olentzarok, mezularia da, esperantza, etxarropena, opariak, ez, omentzako oparitxoak, ez? Zer eskatzen dut zu olentzar hori, ez dakit. Zerrez, gaur egun egumek? Hori, baina lehen, zer ekarren lehen? Gehien bat, beroa, sua, hori zan importante, ez? Orduan, Bitor Kapana bezatzen da, suaren banatzailea, zela, gure olentzaro. Oso importante hori. Ez, banatzailea, hau da. Nik sua eskentzen duzuta, hau da, berotasuna, ez? Abertasuna, esperantza.
hori argia eskaintzen dut. Olentzarok zer dakarku, argia. Argian bizi zaitezela, eta zeuk be banatu da izula argia hori. Oso erra da hori. Oso. Hau ezatea, argian bizi zaitezela. Eta hi basua, eta motekotan be ez, basua. Oso edarra da bai. Eta hori ez guaz galtzen zorionez. Gauza batzuk gorde egiten dira oraindik bere, esate baterako lehen kantei egin deutzagu referentzia, eta orain da sasoia kantak eta kantak entzuteko. Gontzal, zuk kanta horrek gabonetako kantak batu zendu zenean, hor lan handia egingo zenduen, ez da? Badagoa asko batzeko. Bai. Bueno, lan nik handia ez dakiz, hain guztoroz egin egon lana, guztoro egiten denean ez da handia, beda, ez dakit, nik orduan, gizu nire lagun handia zen, Gandiaga, haren liburu eder bat irakurren eban, Gabondut anuntzio, arantzazun ospatzen eben orduan, eta uste gaur jarraitzen da dela, Gopillo Zabalak eta asko, urtez urte, gauan arratzaldetan joaten dira, esku soinuz, eta kantu, olezka, mango etxe inguruetan, gabon mesularile zibiltzen dira, ez? Haurek ere bolentzaro egiten. Eta orduan, horren tradizioa da hundia, lehendik datorrena, eta gero kristotasunak ere hartu du berez agertu duena, azken baten kristoren jaiotza hori da, eguzki barria, kristo da eguzki berria, eta orduan egu berria, hor dago, bueno, gero kalendariotara guterik egira bagoaz be, dinoe, kronikak, Jesukristo behar bada ez zala gabonetan jaio, martxoan edo, baina hori ere bere izan gura dauka. Zelena aspaldiko kalendario Julianeren aurrekoak, martxoan etzen zan beste zikloa, marti inguruan, ez? Eta orduan, gaur horrela hartu da, eta orduan, eguzki berria noiz jaiten da, jangoikoa bada, orduentziz, eguzkia zen, ez behitu zen importantea den simbolo hori. Eta horretaz, lan ondia egin eban, zera, Vitorianok, bere poesi ederrak, ez? Eta orduan nik egin eban da batez be, lehenengo diskotxo bat atera, amabi kantu bat edo, batzuk herrikoiak ator talakoak, eta besteak gehienak, musik epinen zen, Vitorianoren poesia ederregi. Eta gero horretaz baita baliatuz, Zapanagaren, ikerketa lanetatik, eta egon nintzen hilabete bat edo, arantzazun bertan, espektakuloa egiteko, apur bate, hartzen hango, zera, berain jakituria eta Vitoriana eta berak, bizi dauan, bizi eban, zera ez, hori, gabon aro hori, neupe ikasteko zenik, neure era bizi dut behin ezein zakon. Eta gero beste, gogoratzen dut, Silos era jo nintzela behin, Silos, Santo Domingo de Silos, hori harra dagoan. Bai, eta han bibliotekan bertako bibliotekan bi honintzen, eta han be, zelan ospatzen ebezan aktivitate eguna, eta oso importantea esan baita. Eta honen bestez, tartetxu bat hartuko dugu, prest etorri darako Gontzal Mendibil, liburu eta guzti, poesiak irakurteko prest, akaso kantatzeko prest, Gontzal? Alegin egin dugu, eta, zeratik ez, kantau behar bada kantau, Gabonetan ez badugu kantetan noiz, ez? Bai, ni normalean lotzatu egiten da, ez dut kantatzen zelango euskaldun klasea, zein ez bezeinka? Ez que, nik uste dut horretan be, oitura txarrak hartu dugu, entzule bihurtu gara. Bai, egia da. Zuen entzule, ez, zataria, zara, baina, niretzat hori arrazia izan da, ez da, nik uste dut, negarrez hasi nintzen, eta gero behor nago, txiki-txikitatik, 5 urtega zartu den durien ezerean herriko koroan, eta, ez dakit, berezko izan da kantetea, ez? Eta guztu egiten, eta orduan, kantetea azken baten, ez dakit, ederra dela, egin beharrekoa dela. Egin beharrekoa dela. Eta txarto zagozanean be, modu ez dakit, melankoliatxu edo zeure problematxo daukatzu zen, kanteteko lako liberazio bat ematen duzku. Ni beti guzti izan dut harimea horbiztu edo berbiztu egin behar dabala kantatzeak. Bai. Eta naiz eta kantua tristea direnean be, emozioz betzetzen duzku, ez? Eta orduan, ni beti izgatzen dut, zer bat horan, txarto zagozenean kantetako, hori, badator berbizkuntza bat, ez? Eta Gabonetan gauzen ez, zergatik ez, eguzki barria,
ez? Eta esperantza eta berbizkuntza hori, kantetan, ez? Jardun. Ia. Egin dugu. Bai. Entzun berri hauan aiok, jarri erne belarria, pozarren dakarkizuet, albiste salbagarria. Entzun zuk ere hoierri, degizudan aldarria, kumplitu dela sarritan, profetek iragarria. Baziren zazpiren urte, horra Israel nondatzan, Babilonian gatibu, izugarrizko morrontzan, sufrimen hartan jarri zen, salvazio esperantzan, profetek esan Mesias, bazetorken konfidantzan. Haue, Vitorino Gandiagaren letrak dira, eta musika, herriko baita ez, eta diskoan begertzen da. Eta gogor egertzen dut honek gauza bat, ez? Gabonak herri askotan, eta mundu askotan, mendebaldean, ospatzen dugu, nik uste dut, goitik bera, ez? Baina nik irakurri neban, gauza kurioso bat, lehen zan dugu, sua, argia, beroa hori dela, ez? Gur aro hau. Eta horren inguruan, jartzen garela. Karo guk hemen gabonetan hotza dugu. Eta hotza dagoen lekuetan, batxe barruan ospatzen da, suaren inguruan. Baina nik irakurri neban, Bolentzaro montaia egiten nengoenean, Israelen, eta Israel kantatu dut, eta Jerusalenen, gabonetan, ospakizuna egiten dela, kaleetan, hemen baino, egun beroago tira. Dorduan, San Juanak diran antzean egiten direla, eta ara, mendi gainera bazoaz, egun horretan, zerua eta lurra bat egiten direla. Zergatik, zerua izarrez beterik dago, eta bea, txondortxoak egiten dira, eta zuak, ez? Eta orduan, zutegi guztiak ikusten dira, izarra moduan, goitik ikusita, goian izarraz beteko zerua, eta bean, zua baita, ez? Zerra. Eta orduan, hori oso ederra da, ez? Oso ederra. Guk hori, kaso San Juanetan, bestera batera, ez? Egin genke, baina neguan ez, neguan hotza dagoelako, baina oso ederra da. Orduan, egun hori hoize, zerua eta lurra bat egiten diren, hori bere poesietan simbologi hori Vitorianoak irauli izan dago. Noze donoz irauli izan dago, oso ederra da. Nik uste simboli ederreko egunak dira, agonak. Eta Vitorianoentzat oso importanteak ziren, eta nik uste dut horretan lehengo aurreko hasi dugu sustar sakoneko herria garela, hori maite dugunok, ez? Eta gure sustarrak, hor berbisteko aleginetan gabizenok, hori ez duguraztu behar, eta aro hau dala, behar badarorik importantenetarikoa, ez? Eta bagarela esaten duzkuna, ez? Bagarela. Gontzal, zuk zeuk lagundu deuskuzu, tradizio oneri eusten, eta sustraiak euki badaukagu zara gogoratzen. Eskerrik asko, Bizkaia irratiaren sintoniara etortea gaitik. Eskerrik asko, zuzenean, hemen geugaz aurrez aurre berbaz egotea gaitik, lanpetuta zabiltzarako oso, jakin dugunetik. Eta kantatzea gaitik eskerrik asko. Nik uste dut entzulei apurren bat, harime horbiztuko jakela. Eskerrik asko zeui, gauan honak pasa eta esperantzazko egunak izan daitezela. Alan bedi, eskerrik asko. Zeui.